margarekin bidea egiten. Ederrak zure bazterrak, ikaskuntza eta gozamen uneak, zureak eta gureak. 2016 urtean zurekin hasitako bidea, emankorra, xumea. Urteekin konturatu gara, ezinbestean egin zaitugula gurea. Gure egunerokotasunean, urtaro izeneko kapituluetan, jakintza eta gozamena, elkarrekin eskutik, zurekin bidea egiten, edo zuk gurekin. Beti zure ondoan egonik, 4 urteko sustraiekin, gogorki gaituzu erroturik. Orain ezin izan zu gabe, orain eskerrik asko, ur iturri ez ezik, jakintza iturri zaren horri. 4 urteko ibilbidea duen proiektu baten aurrean gaude. Askatasuna Institutua beti egon da Ibai bazterrean kokatuta, baina duela gutxi arte ez ginen hartu ze aukerak ematen zizkigun. Hasiera batean, 2016an, abiatu zen zientzietako gauza bezala, integratzeko natur, biologia, kimika, matematika, fisika, baina gero ja proiektua zabaltzen joan zen, beste mintegietako aportazioak jasotzen genituen, bildu ziren ekimenak artetik, bildu ziren ekimenak euskaratik, gaztelaniatik, musikatik, inkluso proiektuaren dimentsio etikoari buruz ere hitz egin zuten ere ikasgairen batean. Orduan, gure gerorrek harritzen gaitu, ez? Emaitz ezberdinak ematen dituen urtero, oso bizia delako, oso desberdina delako, eta horren isla da aurrean dugun erakusketak, urtez urte oso desberdinak direnak, eta denak bitxiak, anitzak, eta urtean planteatzen diren ekintzen isla da. Niri oso proiektu interesgarria iruditzen zait, azken batean askotan ez garelako konturatzen aldaketa klimatikoak eragina duela gure egunerokotasunean. Eta gure ibaia aztertzean, benetan eragina duela konturatzen gara, baita ere horrez gain, zientziarekiko loturiko ezagutzak ere lantzen dute. Askatasuna Institutua egiten duen lana oso ona iruditzen zait, batez ere 4 urtez eramaten dutela egiten, eta horrela dakigu nola zaintzen dugun gure arteko natura, eta oso lan ona egiten dugu. Ibaira egiten ditugun eskurtsoetatik pixka bat hitz egingo dut. Niri asko gustatzen zaizkit oso entretenigarriak direlako. Lagunekin joaten gara eta ibaia aztertzen dugu. Gauza oso interesgarriak egiten ditugu. Ura aztertzean, adibidez, osagai kimikoak botatzizkio urari eta ura kolorez aldatzen da. Niri asko gustatzen zaizkit ibaira egiten ditugun eskurtsoak eta espero dut horrela jarraitzen. Ni lehenengo esan nahi doana da asko gustatzen zaidana da ibaia eta horrela, eta asko ikasten dudala parametroak erabiltzen eta klasetik irtetzen naizela eta gauzak berriak ikusten ditu dela. Normalean ez naizelako ibaira joaten eta klasean joatea ibaira asko gustatzen zait.